Modulo honen helburu nagusia zera litzateke. Era kritikoan sakon aztertzea, 21. mendeko kapitalismoan megaproiektuen fenomenoak lurraldeetan izan ditzakeen ondorioak. Gaur egun, krisialdiaren testuinguruan megaproiektuak kapitalaren erreproduziorako tresna nagusietako bat direla esan genezake. Horrela ba, megaproiektuek lurraldeak salkari eta merkantzia bihurtu nahi dituzte. Hauetan, enpresa transnazionalen interesa handiko eremuak daudelako. Besteak beste, baliabide naturalak, nekazaritza eta energiari lotutako jarduera ekonomikoak, azpiegiturak eta abar. Era honetan, mundu zabalean, hegoalde zein iparralde globalean, ugaritu egin dira nekazaritzaren monolaborantza industrialak, basamortu berdeak, garraio eta energiaren alorreko azpiegitura lan erraldoiak, metatutako lurren eskurapena, edota lizitazioen gorakada mehatzaritza eta erregaien ustiaketan. Hoie guztiak, 21. mendeko kapitalismo oldarkor baten nortasun ikur modura ulertu beharko genituzke. Gu guztiok oso egoera ezegokietara eramanda, bai ikuspegi sozial, ekologiko zein demokratikotik. Horrexegatik, honen aurrean lurraldearen defentsa gorpuzten ari da agenda alternatiboen erreferentzia nagusi gisa. Horrela, megaproiektuak gure sistema ekonomikoari oso lotuta duaz, eta hauen ondorioak maila sozial, ekonomiko eta politikoan sistemikoak ere bihurtzen ari dira. Alde horretatik, hauen aurrean, eman beharreko erantzun sozial eta komunitarioa garrantzia handikoa litzateke biziaren, lanaren eta amankomuneko ondasunen defentsan. Gaur egungo mundu globalizatuan, beraz, lurraldeak eremu estrategikotzat hartu beharko genituzke bizia eta kapitalaren arteko gatazkak aztertzerakoan. Modulo honek analisi honetarako tresnak eskaini nahi ditu. Horretarako megaproiektuak bultzatzerakoan korporazioen portaera ulertzeko patroiak identifikatuz, baina batez ere hauei aurre egiteko komunitateek eta gizarte mugimenduek metatutako irakaspen arrakastatsuak sistematizatuz eta testuinguru bakoitzera egokituz. Era honetan, besteak beste, ondoko kontzeptuak jorratuko dira. Botere korporatiboa, 21. mendeko kapitalismoa, lurraldea, megaproiektua, portaera korporatiboaren patroiak eta abar. Geroago, erreferentziazko marko teoriko bat eskainiko da. Baita, 10 politiko ere, megaproiektuek dakartzaten eraso eta desjabetzeari aurregin ahal izateko. Modulo honetan, aurreko gaiak sakon aztertzen badira ere, azpimarra nagusia 10 atalean egiten da. Gaur egungo egoeraren analisi kritikoetan, herri mugimenduen erresistentzian eta alternatiben eraikuntzan oinarrituta. 10 hauek 3 ardatz nagusitan daude oinarrituta. Trantsizioan, inklusibitatean eta erresilientzian. Eta aldi berean 2 kategoriatan egituratzen dira. Agentziaren eta estrategiaren arabera. 2 galdera nagusiri erantzun nahian. Alegia, enpresa handien aurkako tirabira eta gatazketan ze motatako ekimenak bultzatu behar dira? Eta zelan gauzatu bako litzateke hori dena? Hauek gaku guztiak erreferentzia orokor gisa baliagarriak izan badaitezke ere, egokitu beharko dira beti testuinguru eta egoera bakoitzera. Aurretik esan bezala, hauek dira oso gainetik azalduta ikastaroaren modulo honetan aztertuko diren zenbait elementu.
Hauek eta beste batzuk luzeago eta sakonago garatuko dituzue Gonzalo Fernandezen eskutik. Zeuen interesekoa izango dalakoan, agur bero bat.